Ongi etorri Listen sormen txokora. Gaur eskulanen txanda da. Eta gaurko protagonista plastikoa izango da. Gaur itxulapiko bat egingo dugu. Nola? Berehala erakutsiko dizuet. Gure amalurra hobeto zaintzeko badakizu ezer egin behar dugun? Bai, plastikoa ahalik eta gutxien sortu eta erabili. Eta noski esango duzue, jada daukagunarekin zer egingo dugu? Berrerabili? Listen sormen tailerra. Gaurko atalean hurrengo material hauek behar ditugu. Plastikozko botila, pintura, kola likidoa, kartulina, tapoiak, pinotxo papera, begiak, errotuladorea, pintzela, kuterra eta guraizeak. Has gaitezen, plastikozko botila bat hartu eta heldu bati laguntza eskatuko diogu hemendik mozteko. Kuterra hartu eta botila erdian zulotxo bat egin. Jarraian, guraizekin moztuko dugu botila. Honi, zati bat kenduko diogu. Orain, lekeda eman eta sartu bata bestearen barruan. Nonbaitetik sartu beharko dira txanponak itxulapikora, ezta? Zuloa egin behar dugu kuter baten laguntzaz. Horrela. Gure itxulapikoa tinko geratu dadin, 4 hanka jarriko dizkiogu. Horretarako, botilen 4 tapoi behar ditugu. Tapoi bakoitzean, kola pixka bat jarri eta botilara itxatziko ditugu. 2 aurrean eta 2 atzean. Zoragarri! Eta orain, margotzeko unea iritsi da. Pintura arrosa hartuko dugu eta pintzelarekin gure itxulapiko guztia arrosa kolorez margotuko dugu. Bikainari zarete! Lehortu eta gero, honela geratu da. Ez aldu txerritxo baten antza. Noski, itxulapiko askok txerri forma dute. Guazen gure txerritxoa sortzera. Kartulina arrosarekin pare bat iruki egingo ditugu. Apurtxo bat tolestu eta kola zuriarekin hemen itxatziko ditugu. Horrela. Gure txerriak jada belarriak dauzka. Oi, sudurra eta begiak ere egin beharko dizkiogu, ezta? Botilako tapan 2 marratxo margotuko ditugu. Eta hemen begiak izango diren tokian, 2 begitxo hauek itxatziko ditugu. Zer falta zaio? Bai, buztana! Pinotxo paper beltz tira batekin kiribil bat egingo dugu eta ipurdian itxatziko diogu. Horrela. Gure txerriari alere xehetasunen bat falta zaio. Orbain marroiak margotuko dizkiogu gorputz osoan zehar. Horretarako, pintura marroia eta pintzela erabiliko ditugu.
zoragarri gelditu da gure txerria. Lan bikaina egin duzue, haze itxulapiko dotorea. Iapa! Itxulapikoek dirua aurrezteko balio dute. Diruaz gain badakizu ezer gehiago aurreztu behar den, ezta? Bai, plastikoa. Eta jada daukaguna berrerabiltzeko gai bagara, ba fenomeno. Hurrengo ataletan, errezeta, eskolan eta esperimentu gehiago egingo ditugu. Bizi ibili!